Kaixo ikusentzuleak, badira hilabete batzuk Alberto Alonso Oñatierra Gogora Institutuko zuzendari nagusi izendatu zutela. Justizia eta giza eskubideen sailburu Maria Jesus San Josek izendatu zuen kargu hartu eta egun gutxira. Lekuko hartu dio horrenbestez Alonsok institutuak orain arte izandako zuzendari bakarrari aintzane ezenarrori eta aste honetako berbagai saioan izango dugu gonbidatu. Hauxe izango da gainera, telebista bati eskaintzen dion lehen elkarrizketa. Alberto Alonso, 1976an jaiotako Oñatierra. Historian lizentziatua da. UGT sindikatuko afiliatua eta Gasteizko Michelin lantegiko langilea. Osalaneko zuzendaria izan zen 2016tik 20ra. Legebiltzarkidea izandakoa, Bergarako udalean zinegotzi ere bada gaur egun. Alberto Alonso, kaixo ongi etorri. Maria Jesus San Jose sailburuak izendatu zaitu Gogora Institutuko zuzendari nagusi. Lehen ere bera Jaurlaritzan zegoela izan zinen, Osalaneko zuzendari 2016tik 20ra. Zugan konfiantza duela erakusten du horrek? Bueno, nik uste dut baietz, ez? Lehenengo Jaurlaritzan egon ginen junto, ni Osalanen eta bea sailburu bezala, gero parlamentuan ere egon gara, 4 urte, elkarlanean, eta hori konfiantzak egingo du, ez dakit, eta bera gobernura joan zenean, deitu zidan, ea nahi nuen berarekin esperientzia berri honetan hastea, eta baietza eman nion. Eta zer moduzkoak izan dira lehendabiziko hilabeteak? Intensuak izaten dira, ez? Lehenengo hilabeteak edo lehenengo denbora etapa hori lan guztietan intensuak izaten dira, ez? Azken finean langile berriak edo lantalde berria ezagutu behar da, eta bakoitzare zer egiten duen, zer ez duen egiten, eta hortan ari gara ezautzen, ez? Eta nik uste dut hori fase hori bukatzear dagoela, eta hemendik aurrera, 100% emateko moduan gaude, ez? Aintzane ezenarro izan da, bertako zuzendaria sorreratik, arduradun politiko aldatu izanak nola eragin dezake instituzioaren norabidean? Egia da, alde batetik zuzendari guztiak, bakoitzak bere lanpostu berrira ailegatzen denean, zuzendari bezala, bere sigilua, bere sello personala jartzea nahi du, ez? Eta nik uste dut, hori igeriko dela, ez? Ez dakit nola, baina azken finean bakoitzak bere nortasun personala dauka eta zuzendaritzan ere hori ikusten da, ez? Hori alde batetik eta gero bestetik nik uste dut bertako langileak oso profesionalak direla, bere lana oso ondo egiten dutela, badakitela zer egin behar den, eta azken finean hori da importanteena. Azken finean hori da 190%, ez? Eguneroko lan hori, eta hori nik uste dut kontinua izango dela, ez? Gero, igual ikuspuntu ezberdinak edukiko dugu, interpretazio batzuetan edo besteetan, baina nik uste dut handiena berdin jarrituko duela. Zuzendaritza batzordearen osaketak ikamika eragin zuen alderdi politikoen artean, EH Bilduk proposatutako estatuko indar parapolizialen biktima bat, Pilar Garaialde, hortik kanpo utzi izanaren ondorioz. Nola bizi izan duzuzuk hori Gogorako zuzendari moduan? Nik eskatuta bizi izan dut, zeren azken finean alde batetik gatazka hau edo ikamika hau legebiltzarrean zegoen, bereak dira kompetentziak, legeak hori esaten du, ez? Legebiltzarrak hautatuko duela 5 esperto, ez? Egia da, 6 presentatu zirela, eta beraz, matematikoki bat kanpoan gelditu behar zela. Baina ikamika hori, azken finean, legebiltzarrean egon da. Kezkatuta, zeren azken finean Gogoraren izena agertu da, eta ez positiboki, ez? Baizik eta eztabaida honetan, edo tentsio honeketan, eta azken finean hori ez dio honek egiten Gogorari, ez? Nolakoa da institutuaren beraren funtzionamendua eta zein da zuzendaritza kontseilu horren egitekoa? Zuzendaritza kontseiluak egiten duena da fiskalizatu erabatean, ez? Hor daude, errepresentatuta alde batetik legebiltzarreko partido guztiak, edo bintzet handienak, beste aldetik Jaurlaritza dago, Foru Aldundiak eta Eudel ere badago. Beste aldetik 5 esperto daude, lehen esan digun 5 esperto horiek. Urtean 3 edo 4 aldiz biltzen dira, eta ikusten dena da, alde batetik, zer nolako presupuestua dagoen, zentzu diran Gogorak eraman behar dituen politikak, edo zentzu diran ikerketak, edo zer diran urtero egiten den planifikazio horren inguruan, ez? Eta hori da, azken finean, hori eztabaidatzea, bakoitzak bere ikuspuntua, ez? Nik uste dut bere funtzio handiena dela
adostasun handia erreflejatzea, ez? Azken finean hor daude partido guztiak, hor daude instituzio guztiak, hor eztabaidatzen da, eta hortik urtetzen dena da gogoraren plan, urteroko plana, ez? Eta nola baloratzen dituzu gogora jaio zenetik Euskadiko memoria demokratikoa babesteko eta transmititzeko emandako aurrera pausoak? Bueno, azken finean 9 urte izan dira, lan handi egin da, 9 urte hauetan 2 lege atera dira, azkenengoa, memoria demokratikoko legea oindale urte bat, urte tardi bat, atera zela, lan hori gogorak egin du bere aholkularitza bezala, alde batetik hori nik uste dut oso positibo izan dela, beste aldetik oinarriak jarri dira, adibidez, represio frankistaren inguruan, baildako guztien izena, banko base bat egin da, kartzelan espetxeratuta egon diren frankismoaren garai gozoan espetxeratutako preso guztien izenaren bat egin da, nik uste dut lan egin dela, agian kuantitatiboki ondiokan, kualitatibora sartu gabe, bakarrik izenak, batzen, zentzuk izan diren, baina hori lan handia da, eta nik uste dut, oinarriak hor daudela. Azaroaren 10ean, duela gutxi izan zen memoriaren eguna, lehena, zuretzako, gogorako zuzendari nagusi moduan, terrorismoaren eta legezkanpoko polizia indarkeriaren biktimak, oroitzearekin eta omentziarekin batera, iraganaren hausnarketa kritikoa eragitea du helburu, egun horrek? Noski, nik askotan esaten dut, gogoraren izena bera, gogora da, ez dakit, laburtutako izena, bere egiten da Instituto de la Memoria y la Convivencia, elkarbizitza. Hori funtsezkoa da, memoria elkarbizitzarik gabe, edo elkarbizitza memoriarik gabe, ez dauka zentzu hundirik. Beraz, ez da bakarrik zer gertatu zen berikustera edo inkertzea, baizik eta hemendik aurrera, memoria horrekin zer nolako elkarbizitza landu dezakegun. Horretarako funtsezkoa da ikuspuntu kritiko bat edukitzea. Eta nolako errelatoa beharko genuke? Posible da guztiak aseko lituzkeen memoria eraikitzea? Ez. Errelato, inork ez du errelatoaren monopolioa, ezin du inork eduki, ez? Azken finean, bizitza ezberdinak izan dira, bakoitzak bere ikuspuntu edukiko du, baina gauza bat funtsezkoa da, ez? Elkar bizitza. Errelato guztiak minimo komun denominador bat eduki behar dute. Eta minimo hori giza eskubidearen errespetuak dira, demokraziaren balorearen errespetua dira, ez? Eta hori, kontutan izan da, hori izan da funtsezko elementu basikoena, ez? Elkar bizitzarako oinarririk funtsezkoena. Horren gainetik, bakoitzak bere ikuspuntu edukiko du, bakoitzak bere esperientziaren inguruan ikuspuntu ezberdina edukiko du, baina funtsezkoa da, edo oinarria da, ez? Hori, giza eskubideen errespetua, demokraziaren baloreak, hiltzea gaizki egon zen, gaizki dago eta gaizki egongo da, torturatzea gaizki egon zen, gaizki dago eta gaizki egongo da, estorsionatzea, berdinez, hori dira basikoenak, hori da oinarri basikoena. Eta hortik gainera, bakoitzak eraikiko du bere memoria edo bere ikuspuntuak. Askotan hitz egiten dugu komunidades de memoria, ez? Talde bakoitzak edo talde bakoitzak berea edukiko du, baina oinarri hori kontutan edukita. Legealdiko lanlerro nagusiak, zeintzu izango dira? Alde batetik, lana jarraitzea, egia da, hemendik aurrera investigazio edo investigazio plan bereziak egingo ditugula, bat oso generala egiten ari gera, eta urtero, general horretatik, erabakiko dugu zer nolako investigazioak egiten ditugu, zer nolako ikerketak egiten ditugu. Beraz, gaur egun daukagun lerrorik handiena, da presoen inguruan, frankismoaren epoka denborako, espetxetan egondako presoen eskubideen urraketen inguruan hor jarraitzea, horren inguruan ikerketa handiagoak egitea, adibidez, ez da berdina, 1937ko urtean gerrate bertan zeuden presoak eta edo eta 1951 urtean gerratea bukatuta gero, frankismoa ja bere strukturak jarrita zituen momentuan,
ezberdinak dira momentuak, ezberdinak dira esperientziak, eta ezberdinak dira baita ere giza eskubideen urraketak, ez beraz, ezberdindu egin beharko dugu, eta ikertu beharko dugu, alde batetik, denboraren zehar nola aldatzen ziren, eta beste aldetik lurraldeetan ere nola aldatzen zen, alde batetik Araban, adibidez, sublebatuek, irabazi egin zuten, oso base, gizartearen basea zutelako, Gipuzkoan gerra, 1997 urtean bukatu zen, eta Bizkaian geroago ere egon zen. Beraz, denboran ere badaukagu eszenario desberdinez. Hori da, alde batetik ikerketarik handiena, eta beste aldetik nahi dugu hasi LGTB-ari taldeen inguruan, kolektiboaren inguruan, bere urraketak ez, alde batetik frankismoaren garaian, lehenengo frankismoaren garaian, eta bigarren frankismo bukaeran ere edukitako bere giza eskubideen urraketak, ez? Eta baita emakumeen errepresioarekin lotuta ere, ez da? Baita, diversio sexualaren inguruan dauden danak. Gero egia da, adibidez, kartzeleari bueltan, ez? Edo presoen inguruan, beren emazteak, alabak, amak, hor egon ziren, eta horren inguruan ere asko dago izateko, ez? Azken finean, askotan, kartzelaren inguruan joan ziren, beraiekin egoteko, jana lortzeko edo lan egiteko, peseta batzuk hartzeko eta beren semei, aitei edo senarrei emateko, eta horren inguruan ere zeozer edo asko dago hitz egiteko, ez? Ikertu eta zabaldu, bigarren hori ere garrantzitsua. Hor bianka dude, alde batetik ikerketa dago, hor dago masa kritiko guztia, azken finean, rigor historikoarekin nahi baldin badegu landu, hori ikerketak dira, ez? Hori ikertu egin behar da, eta hor daukagu masa handiena, ez? Masa kritikoa, zer gertatu zen, benetazko historia. Eta hortik hartu behar dugu difusio emateko, ez? Zabaltzeko, publiko ezberdinetara ailegatzeko, ez? Ez da berdina, adibidez, seminario bat egitea, unibertsitatean, historiako ikasleentzako, eta edo herri bateko plazan, edo kulturretxe batean, herriko biztanleentzako, agian nivel gutxiagokin, edo difusio samurrago batearekin, edo eskoletara joateko ere, materiala ere ezberdin izan beharko da, sakontasuna agian ezberdin izan beharko da, baina, azken finean, gizartearen talde guztietara llegatu behar gara, ez? Hori funtsezkoa da. Ikastetxeak aipatu dituzu, eta galdetu nahi nizun, ea nola baloratzen duzuen, Herenegun programa horren bitartez, belaunaldi berriei gertatutakoaren berri emateko lanean diharduzue, jarraituko duzue programa horrekin, orain arte egindako moduan izango da? Bai, gu jarraitu egingo dugu, nik uste oso funtsezkoa dela ikastoletara, ikastetxeetara ailegatzea, umeekin lan egitea, hori funtsezkoa da. Orain arte proiektu piloto bat bezala eman da, eta nik uste dut, ontsen mezuak ere irakurri beharko ditugu, nola izan da, zer esaten duten irakasleek, zer esaten duten umeek ere, hori entzun egin behar da, eta hortik aurrera ikusi beharko dugu materialak ajustatu egin behar diren ala ez, nola llegatzen diren, agian zailtasunak dute irakasleak horrekin lan egiteko, eta simplifikatu egin beharko dugu, baina aurrera jarriteko asmo guztiarekin. Egia da baita, ikastola gutxi edo ikastetxe gutxi parte hartu dutela, baina hori ere erronka handia daukagu, hori ere positiboan jarri beharko dugu, lan gehiago egin beharko dugu, eta ikastetxe guztiekin lan egin beharko dugu, ea ume gehiagokin esku hartu dezakegun, ez? Hori da, ez da orain artekoaren balorazioa positiboa da, eta zabaltzea litzateke ideia. Oro har iruditzen zaizu gizartearen gandik egun dagoena baino gertuago, egon beharko litzatekeela gogora? Bai, funtsezkoa da, egia da. Plaza erdian egon beharko egokela, ez? Azken finean, geure nortasuna eraikitzeko funtsezkoa da memoria. Gu gera izan lehenagoko edo kultura edo lehenagoko ohiturak guretzat hartu dugulako, eta hori da, azken finean geure nortasuna, ez? Beraz, gogoraren lana oso importantea da, ez? Komunitate batentzat, ez? Azken finean, bere nortasuna, bere nondik datorren nora joan nahi duen, hori refleksio hori egiteko memoria funtsezkoa da, ez? Eta, azken finean, geure herrian, agian, geure iragana oso violentu izan da, violentzia politikoa handia izan dugu, eta horren inguruan ere beharrezkoa da lantzea, ez? Baina, erronka hor dago,
gero eta pelmauak izango gira hemendik aurrera, eta nik uste, geure lekua okupatuko dugula. Ari zarete prestatzen hain justu ere, erakusketa espazio bat, ez da? Gogoragune. Gogoragune, bai. Zer moduz doaz lanak eta zein izango da espazio horren helburua? Gogoraguneen, nik uste dut, urrengo urterako, azken finean, 2 hilabete gelditzen dira bakarrik, bukatuta egongo dela estrukturalki, edifizioa edo bere lekua, obrak. Eta hemendik aurrera ari gara lanean, bertan sartu beharko dugun, edo oso audiovisuala izango da, imaginak, bideoak, entzutekoa, eta hori ari gara lantzen, espazio desberdinak edukiko ditu, alde batetik, gerra zibila, bere espazio propioa dauka, gero hortik aurrera, frankismoa 2 ataletan sakabanatu dugu, zeren azken finean lehenengo frankismoa gian errepresioarekin eta oso binkulatuta dago, eta horrek bere atal berezia dauka, eta gero beste azkenengo frankismo horrek, giza mugimenduak, langileen mugimendua, herrietako eta auzoetako mugimendu horrek, azken finean gaur egungo demokraziaren oinarriak diren mugimendu horiek bereiztu egiten dugu, sakabanatzeko alde batetik frankismoaren lehenengo atal hori oso represiboa, diktatura oso zorrotza, eta beste aldetik mugimendu horiek morien inguruan hitz egiteko, hori izango litzateke 3. atala, 4. eta da, bere atal berezia dauka, zen azken finean tamalez geure historiaren pisu handia izan du. Eta gero, beste aldetik egongo da, ultraeskuineko violentziak, AAA, Batallón Vasco Español, Guerrilleros de Cristo Rey, bla, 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 hori, eta GAL, hor bertan egongo da, eta violentzia poliziala, eta azken partean egongo da mugimendu pazifistak, Esto por la Paz, Baketik, etcétera, etcétera. Azken nengo, azken finean bide horretako azken puntua izango da ikusten duenarentzat, euskal gizartearen azkeneko mugimendu pazifista horiek eta konklusio bezala, gaur egungo gizartearen oinarri, funtsezko oinarria den mugimendu pazifista hori, Gatazkaren alde bietako biktimak, 2 bando. Horrekin apurtzea ere izango da, erronka nagusietako bat? Hori beharrezkoa da, ni askotan, hori tristura ematen dite askotan, egunkariak irakurtzen ditu danean, eta depende zer nolako politika edo bizio politikoa dukan egunkaria, batzuk biktima batzuen inguruan hitz egiten dute, besteak beste biktimen inguruan, eta finean danak biktimak dira, kategoria berdinan daude, denak izan ziren violentzia politikoaren biktimak, denak izan ziren demokraziaren aurka egon ziren taldeen biktimak, alde batetik, violentzia terrorista, baina egia da, baita ere, adibidez, Guardia Zibila torturatzen zuenean, demokraziaren aurka jotzen zuela, berak nahi zutela, frankismoaren inertzia hori mantendu, eta beraz, beraien iritzia zen, demokrazia oztopo bat zela, beraz, denok izan dira, demokraziaren aurka jo zutenen taldeen biktimak, talde bakarra dago. Alde batetik, gizartearen gehiengo bat egon zen, demokraziaren alden zegoela, libre bizi nahi izan zuena, egunero bere lan eta bere bizia egiten zuena, eta beste taldea izango litzateke, terrorismoa, violentzia poliziala, eta bar. Ez dago hemen alako gatazka, ez dakit. Nik uste, hori argi eta garbi eduki behar dugula, biktimak talde batean dela, eta demokraziaren aurka joan ziren talde desberdinak beste talde izango litzatekeela. Eta Guardia Zibilak, adibidez egindako ekitaldi bat, edota etako preso batik, kartzelatik irtetean egindako harrera, alde bateko edo besteko biktimek iraintzat hartzen dutenean, ze irakurketa merezi du horrek zure ustez? Galdera polita benetan, Nik uste dut ondiokan gizartea honetaz asko pentsatu egin behar duela. Ni askotan esaten dut, urte asko egon dela, adibidez, euskal gizartearen parte txiki baina handi bat, 100% adibidez, ez zuela gaizki ikusi etaren lana edo terrorismoak edo Guardia Zibilak hiltzea. Ez zuela gaizki ikusi, pasaba, hori pasatzen zen, eta jazta. Eta horren inguruan hori landu egin behar du. Zer gertatu zen, zergatik hainbeste jente, egon zen, eroso edo bintzat, pasota bezala, honen inguruan, hori landu egin behar da. Eta azken finean gaur egun, de aquellos lodos estos, esaten dena,
nik uste dut horretan inguruan asko landu egin behar dela, ez? Ondiokan hor daude inertzia asko apurtzeke, eta nik uste dut ondiokan hor asko daukagula eztabaidatzeko. Zenbateraino da garrantzitsua gogorarentzako, pixka bat gai honen inguruan, memoria, biktimen inguruan dabiltzan bestelako erakunde, pertsona eta elkarteekin batera aritzea? Funtsezkoa, gizartera ailegatu nahi baldin badegu, plaza erdian egon nahi baldin badegu, funtsezkoa da beste talde guztiekin lan egitea, ez? Inor ez dago sobran. Bakoitzak bere ikuspuntutik, lehen esan dugu ere baita ere, bakoitzak bere ikuspuntutik bere papera doka, ez? Funtsezkoa den giza eskubideen errespetu hori, oinarri hori kontutan edukita, hortik aurrera, bakoitzak bere ikuspuntua edukiko du, baina bere papera duka gizartearen lanketa honetan, funtsezkoa. Eta badago, zure lehentasunen artean harreman berriren bat hastea edo orain artekoren bat estutzea? Bueno, nik uste dut normalizatu egin behar dela, ez? Adibidez, biktima del terrorismoaren memoriala, Gasteizen dagoen memorialarekin, elkartu nintzen, horrek medioetan eta asko eman zuen hitz egiteako, ez? Baina egia da baita ere, Nafarroako gobernuarekin ere elkartu naizela, eta Nafarroako Instituto de la Memoriarekin ere elkartu naizela. Baita ere, Estatuko Sekretaria Estado de Memoria Demokratiko sekretarioarekin egon naizela, Asturiaseko nire bere prinzipadoko bere zuzendariarekin ere egon nintzen, eta nik lan handiena, orain arteko nire lanik handiena hori izan da, instituzio guztienekin lan egitea, artxiboetan egon naiz, Gipuzkoako Foru Aldundiko artxiboarekin, Bizkaiko Foru Aldundiko artxiboarekin, horrengo astean Madrileran joa baita ere, bertako artxibo historikoarekin egotea, nik azken finean danekin lan egin behar dugu, danek daukagu geure lana, eta azken finean, hau dana batzea da, azken finean, bata bestearekin, eta gero eta handiago egiteko. Ez dago bata edo bestea, azken finean dano gara garrantzitsuak, ez? Pixka bat udaletara, herrietara eta konkretuki Debagoienera etorrita, 2016ko irailean, Arrasateko udaletxean ordezkaritza politikoa zuten alderdi guztiek osaturiko memoria eta bizikidetza mahaia jarri zen abian, 1936-2018 urteen artean herrian izandako eta Arrasateko herritarrek pairatutako indarkeriaren eta giza eskubideen urraketen memoria berreskuratzeko pausuak ematen ari dira, orduz geroztik, adostasunez, horrelako bide bat hasteak, egiteak, zer erakusten duzure ustez? Gizarte berri bat erekitzen ari garela, ez? Adostasunez, ez? Orain arte urte asko eraman ditugu, ez? Bata bestearen frentean, los nuestros y los otros, ez? Gaur egun olako mailak adostasunez erabakitako impulso guztiak, nik uste dut gizarte berri bat erekitzen ari garen erreflejua direla, ez? Nik uste dut, bakarrik, Ondragoen hemen Arrasaten badago, baina, nik uste dut Bergaran eta beste herri batzuetan ere badagola, eta, esenplua direla. Hori da, ez da. Badakizu esate baterako Bergaran, Oñatin, badabiltzan zentzu horretan ere urratsak ematen? Ni badakit Bergaran badabiltzala, ni bertako kidea naizelako, baina ero, ez dakit beste herrietan dauden ala ez, baina egia da baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiak badaukala alako politika oso baduela ja urteak bere atzean, eta inpulsatzen ari dela Gipuzkoan beste herri guztietan, Elgoibarren ere badago, eta nik uste herri guztietako gauza bat izan beharko litzatekela, ez? Ona litzateke hori. Oso ona. Tira, eta aipatu dugun Arrasateko mahai horren ekimenez, aitortza ekitaldiak egiten dituzte, memoria egunean, duela 46 urte, Guardia Zibilaren bala galdu batek hil zuen Emilia Larrea, izan da urtengo omendua, iaz berriz Intxorta 1927 elkarte omendu zuten, elkarbizitzaren eta memoria historikoaren berreskurapenaren alde egindako lan nekaezinagatik, nola baloratzen duzu elkartearen lana? Beitu, gogorak bereatzi urte dauzka, baina memoriaren inguruan lantzen ari diren taldeak ez dute bakarrik behatzi urte, baizik eta hamarkadak daramatzate, ez? Nik uste dut egindako lana oso garrantzitsu izan da, azken fina oinarria izan da. Gogora ailegatu zenean, gogora lanean hasi zirenean edo hasi ginenean, hor zegoen beste lan enorme, ozeaniko bat, ez? Artxibo guztietan, erregistro guztietan egon dira ikertzen, eta hori funtsezkoa da, gaur egun daukaguna,
beraien esku egon da, ez da urte askotan egia da orain sistematizatu egin dugula, datu base batean, artxiboa handiagotara joan gerala, baina beraiek izan zuten lehenengo pausuak eta beraiek izan ziren memoria historikaren inguruan hitz egin zuten lehen taldeak edo lehen gizarteko lehen jendea, ez? Eta hori guztia lagungarri izan da gogorarentzako. Funtsezkoa, bai. Oinarria izan da, ez? Askotan datu basean ikusten ari zarenean, askotan agertzen da, ez? Fuente, zeinek ekarri du, fitxa hau, horta agertzen da, ez? Intxorta. Guk egin nago lanaren parte importante bat izan da, intxortaren lehenengo lan hori, eta gaina bolondresa, eta egunero artxibotan, udaletxetan, registrotan egindako lan, baina izugarri izan da. Tira, Alberto Alonso, onarte, eskertzen dizugu bisita. Bai, zuei. Hurrengo batera arte. Venga, berdin, bai.